Berrogeia aldi ontan etxea bihurtu zaigu kaiola, baina ikasten jarraitzen dugu egunero edo nola. Eta Facebooken Joni begira egiten dugu kirola, jakintza baino askoz gehiago baita gure ikastola. Abesti eta ipuin artean umeak dabiltz gustora, koskorrago eipantai aurrean joaten zaie denbora. Ikasle eta irakasleek hazen olako ganora, animo eta muxuak denoi, dena ondo aterako da. Tanola aztu gara jauetan, familiaren babesa, eskolak zue gabe ez dauka, inondik ere erreixa. Saia gaitezen alde batera, uzten tarteka estresa. Ta elkar zainduko dugula egin, dezagun deno promesa. Ikasi egon eta jolastu, pasatzen dugu eguna. Pantaila baten beste aldetik, ikusten dugu laguna. Eta balkoitik balkoira sortuz, txalo zarten oia hartzuna. Merezi duten haiei bidaltzen diegu elkartasuna. Naiz ta birusa aske dabilen, naiz eta egin nahiko gaiz, goizero jeki beharra dago, indartxu umore alaiz. Berriro beltan izan gaitezen, dena bukaldarin garaiz. Zuek bezalan den hori, etxean geldituko naiz. Apa jabitza! Apa jabitza! Muxu bat handia!